Euskal Herritik pasatzen diren txoriak edo daukaguzan txoriak danak ez dira migratzaileak, batzu dira sedentarioak, adibidez txolarreak eta horrenak moduan, ez dirala mugitzen asko bertan abia egiten daben lekutik eta normalean bizi diren lekutik, eta gero beste guztiak migratzaileak daukaguz, igual esan genezake mota bikoak ere. Batzuk etortzen jakuzenak ona abia egitera, horrek negua Afrikan pasatzen dabe hegaztiak dira, berton dira euren ugaldekuak, eta ontxe momentuan adibidez Udaberrian dekoguzamen abia egiten, eta gero beste hegazti batzuk negua berton pasatzen dabenak, hauek dira bere neguko lekuak, eta orain Udaberrian joan berri izaten dabenak euren abia egiteko lekuetara, Eskandinavia, Siberia eta inguru horretara. Horren artean, adibidez topauleikeuz, bai, limikolak, antzarrak, kanatida pilo bat, eta itsasoko hegaztiak, eta horrelakoak bai. Garrantzitsua da hegaztien migrazioan, ze azken finean hegaztien migrazioa da kilometro pilo batetako bidaiak egite dituzten hegaztiak kontinente batetik bestera. Azkenean, euren bidai horretan behar dabez lekuak atxeden hartzeko, elikatzeko eta jarraitu ahal izateko migrazio luze horretan. Azken finean, ezeguneak eskaintzen dute horrelako leku eta adibidez Urdaibai bat, hemen Bizkaian, eskaintzen dute janaria, eskaintzen dute atxedena, eurek terminal moduan edo etapa bat egiteko euren migrazioan, eta gero Urdaibai moduan ikusi geinkez, Euskal Herrian badagozela bebai beste batzuk garrantzi berdinekoak edo gehiagokoak izan laikezela, adibidez Nafarroan Pitillas, gero Araban Salburua ere kontutan hartzekoa da, Txingudi Gipuzkoan, iparraldean ere badagoz Orseko ezeguneak, eta guzti horrekin lortzen dana da hegaztiek pausaleku hartzeko leku batzuk dagozenak hemen Euskal Herrian bai. Kontuten hartu behar dozue, jakiteko zer txori mota dakaguzen hemen Euskal Herrixan, lehenengo ikusi behar gula zelakoa da Euskal Herrixa, eta Euskal Herrixa izatez da habitat mota pilo bat biltzen da bezan eskualde bat edo eremu bat, eta basartzen gara bai Atlantiko eskualde batetatik, bai Mediterranear eskualde batera, eta hor barruan dagozen bai baso desberdin guztiak, bai labarrak, bai kostaldia, dana, orduan, hor biltzen diran hegazti espeziak dira ehundaka eta ehundaka, eta oso desberdinak, bai topau gehinkez uregaztiak, bai harrapari mota pilo bat, leku desberdinetakoak, eta gero, hainbeste eta hainbeste hegazti, naiz eta ez egon lotuta habitat horretara, erabiltzen dabenak Euskal Herrixa euren migrazioetan eta geldiune bat egiteko eta beste leku batzutara joateko. Eta orduan, klaro, hemen eukideken zan espeziak, ez dakit zenbat izango dira, honin buruz ez dakit, baina 300 gora errez izango ziren Euskal Herrian ikusi geinkesenak. Eta zenbaki aldetik, kopurutxoenak beti izaten dira txori txikiak, eta gero besteak, harrapakariak eta beti normalean gitxitxoago egoten diranak dira bai. Ikusi duguna da, hegaztien migrazio ohiturak ere azken urteotan aldatzen hasi direla, eta batez ere ikusi dugu, gure lan bat da hegaztien migrazioan jarraipen bat egitea. Jarraipena, badauzkagu hainbat ikerketa proiektu, bai eraztunketa zientifikoarekin, hegaztien migrazioan jarraitzeko, bai GPS eta geolokalizatzaileekin, teknologia berriekin bebai zehatzago jarraitzeko, eta ikusi dugu urte batzutatik ona modeloak eta batzuk aldatzen hasi direla. Igual oso zaila desatea zen bat aldatzen ari diren da zelan, baina adibide bai jartzearen, adibidez, neguan gukamen hainbat hegazti dekoguz negua pasatzen, eta azkenengo urteotan, Europa iparraldean eta neguak oso epelak izan dira, eta guk gure artean ez dugu ikusi horrelako hegaztiak, adibidez, negu txontak, tarinak eta horrelako hegaztiak. Eta gero beste adibide bat izan daike, adibidez, Sangaluzeekin. Orain, Udaberriko garaian, ugalketa garaian, hasi jakuz hemen, abia egiten. Hegazti oso mediterraneoa da, baina urte batzutatik ona iparralderantz etorri da abia egiten. Beraz, hor bai somatzen dugula zelako modelo aldaketa batzu dago zela migrazioetan eta ohituretan bai.